soy Eladio, zapatero de profesión, vivo en Vergara. Yo llevo aquí 50 años, tengo 60. Mis padres vivían en Galicia, allí se dedicaba a hacer zapatos de nuevo también, y nos vinimos para aquí, estudié un poco y luego ya me metí en la zapatería y me dediqué de lleno a ello. 14 urtekin ez zitzaidan batere ikastea gustatzen, eta orduan joan nintzen korteko eta konfekzion ikastera. Eta barruan zegoen bordatua ere. Eta gehiago gustatu zitzaidan bordatua jostea baino, eta horrela bukatu nituenean 2 urte haiek, nire izeba bat bezeroa zen Hermanas Carballona, bordadora batzuk etxaidek alen zeudenak, eta eskaini zien posible nuen beraiekin ikasten jarraitzea. Urte bat egon nintzen ikasten beraiekin, eta lana zegoenez, zeren orduan garai hartan asko bordatzen zen, 10 urte egin nituen gero beraiekin, eta ikasi deten guztia beraiek erakutsi zidaten. Ni San Juangoa naiz, Pasai San Juangoa, eta aitak barkoa zuen, eta nik 14 urtekin ez nuen ikasi nahi, ez izan eskola gustatzen, eta aukera hori hartu nuen, esan nio nik ikasiko ezaria josten, gustatzen zaidalako, eta arropa josten ere bai, 2 gauzak ikasi nituen. Eta egon nintzen, 10 urte horrela, 14-tiko 24 dela, eta ja gero San Juanen desagertu zean barko guziak, eta utzi egin nuen, sareari josteri, zetzeon inguruan. Eta loen dela 12 urte horrela berriz esan nuen, ja aurrak handituta eta esan nuen, probatu berriro zerena. 33 urte pasa ondoren, esan ziaten nik urtea, dela 2 urte gertatu zen, nik ez nula egingo. Esplikaziorik ez zizkiaten eman, nik ere ez nituen eskatu. Eta, gero txarra izan zen, edo okerrena izan zen, Valentzira juntzirela, enpresa batera, ordenagailuzko. Eta, klaro, nahi dute prezio berean lan berdina eta ezin da. Nik ezin de konpetitu ordenagailuzko makina batekin olako makina bat bezala. Eta orduan prezioa berdina ez da. Eta horregatik izan zen, ni ez nintzen azarretu, esan ziaten ez nula egingo, eta ez nula egingo. Gero kanpotik enteratu ginen, bai neskan bandera egiten zuen eta bai nik ez zergatik eta nola juntziren. Eta orduan istilu atera zen pixka bat rede sozialetan, sare sozialetan eta hola gertatu zen. Kondizionatu nire lana? Ez, poliki-polikiko gero eta gutxiago zeo. Ja jendea gazteak ez dute zer bordatzen. Ez mainiererik, ez toaiarik, ez ezer. Orduan bakarrik mantentzen da pixka bat, txapelak, banderaren bat, baino ordenagailuzko makina direla eta poliki-poliki, dela 10 urte edo nabaritzen hasi nintzen, gero eta gutxiago zegoela. Y el comercio online me ha afectado bastante porque el calzado es muy barato y la gente no prefiere comprar barato, terminarlos, tirarlos y no estar arreglando. Los culpables somos en parte nosotros porque no valoramos lo que tenemos en el comercio del pueblo, nos vamos a las grandes superficies, compramos ahí que es más baratito, nos gastamos mucho dinero allí, el pueblo va perdiendo, la gente deja de utilizar los comercios y esto es una pena. Bordatu ez da berdina. Ez, nabaritzen da. Eskuz egindako bordatu bat, relieve bat bezala daka, geratzen da, horiek egiten dute, bai, zuk ikuste zurrutitik eta igual berdina ematen dut, baina ez da zer ikusirik. Baina nik ulertzen dut, pasa egiten da. Olako gauzetarako, igual esaten badiazu, mandiere bat bordatua, igual politago eta nabaritzen da gehiago lan honetan, baina txapela batean, bandera batean, gero azken finean horiek armario batera ikuazte eta ez dute baloratzen edo ez da baloratzen hainbeste. Gure situazioa ez da rentxarra, adire toki batzutan gumion txarragoa diena. Baina bai, gehiotarra gutxiago da. Eta gure situazioa, guan hemen lokal berri honetan ondo gaude.
eta minon hau jende gaztiantzat ez da. Porque hau ez dago etorkizun bat, hemen. Hemen ez dugu sueldo bat, hemen ez dugu ordu bat, guan bai, neguan bai, baina gero primaveraldian ja badakizu noiz hartzen zaren, baina ez dakizu noiz atetzen zaren, porque egin behar dira berillak, itxasotik atetzen dena, eta hori da gure bizimodu hemen. Minon lana polita da, engantzatzen du, bai, oso polita. Lana bali magazu nik hemen sartu ditut orduk eta orduk. Orduk. Goizeko 8etan hasi, eta gaueko 8etan bukatu. Edo gehiago, behar balin bezala. Eta larun batak, igandeak, lana balin magazu azken finean. Bai, etxean beti izan didate, ya te metes en el agujero ese, hau da nere zuloa, beraiek ikusten dute horrela. Bai, asko pentsatzen dut, nere seme alaba txikia zirenean zenbat ordu beraiekin galdu ditudan. Lehen asko borratze zalako. Bai, baina bueno, lana zan eta egin behar zan eta egin dut. Bueno, hemen jende berria etorri da, dela 2 urte sartu dire 3 lagun. Gaztiak, baina hemen jende gaztia ez da sartuko. Bat, gehiago eta lan gutxiago delako. 2, ez duzulako honekin ezin duzu independizatu, jende gazte bat, hemen 25 urteko neska bat, bakarka bizitzeko ezin da. Porque ez duzu sueldo bat. Gaude autonoma. Hemen iten duzu irabazi, zenbat lan iten duzun. Eta hemen udan, emaki duzu 3 hilabete itxian, sin más. No hay ingresos, no hay nada. Hemen no te puedes, honekin ezin da bizi. Hau da, a ber, ni bezala eta asko bezala. Laguntza bat itxe, duzu pareja bat, duzu gizon bat, ez? Eta orduan da hori, horretako. Baina hemen bakarra honekin bizitzeko, ez. Eta gaztiak, zu etortzen mari madironara gaztia bai, pero a ver, ¿qué condiciones de trabajo no, señoras? Hay esto aquí, no, a ver, no hay. Ezin da. Jende gaztia ezin du etorri. Aquí tú no te puedes meter en un préstamo. Tú no puedes comprar un coche porque no sabes lo que hay. No sabes. Urteetan egon naiz bordatua ez bizitzen, baino lehen esan dizuten bezala guain dela 10 urte jo nabaritu nun, eta beste lan bat topatu nun. Gustatzen zait pila bat bordatzea, baino ez dago, jendeak ja ez du hainbeste, ez dago hainbeste eskaera bordatzeko. Eta beste lan bat topatu, bai, denda batean ari naiz, dependienta bezala, nere munduarekin mertzeri bada, eta ordu nere munduarekin lotuta joan pixkat eta gustora nago ere. Eta lehen bizi ere, saltera nik esaten deten bezala, seme alabak hazi ditudan bitartian, etxeko gauzak egiten ere, bazkaria prestatzen, umeak, eta gizet, oso ondo etorri zait, bordatzen nun nere orduak, eta soldata txiki bat etxean laguntzeko, Ez da gurdainduta. Ezin dezu eskatu pasatzen diren orduak. Hori pentsatzen de eta artisautza guztia. Horrela da. Pues un poco duro, porque la gente, te das cuenta que no hay gente que quiera aprender, no sé por qué, pero no son profesiones que se van perdiendo, poco a poco, se van perdiendo. Hemen un futuro, pues es, a ver, un futuro le ves y, a ver, gauzak, hasitzen balimagera gauzak beste bide batetikan ematen, Pues hori, un futuro le veo yo si empiezan con una escuela de herederas. Un futuro le veo yo si nos empiezan a reconocer las enfermedades, si nos empiezan o sea, hay muchos pasos que dar aquí para que a esto tenga un futuro, si no, hemen, aquí no hay un futuro. Jende gaztia onara está histórico. Eso es aquí. Esto futuro no tiene, pero si empezamos a encaminar, que la gente joven vea que esto tiene algo, pero si no, va a venir aquí
una chica, decir, a ver, ¿a dónde voy? Nora. 25 urteekin eta bai, lana baita, noiz du lana, ze sueldo dut, ze torkizuna, dos.